proiektu honekin ezer soluzionatuko, baina bai espero ezagun izatea puntu importante bat neurri honetan. Ez dago jendea seguraski ohituta euskeraz poesia itzulia irakurtzera, itzuzen horregatik, gutxi itzuli delako. Eta bai esan behar dugula, eta ja nolabait bildumaren ezaugarrietara pasata. Hauek ez diren izango, edizio kritiko burutsu eta komplexuak eta gehiago dago pentsatu bilduma hau, poesia kailerak antologiak, beti izango dira autoren antologiak, eta beti nolabait sarrera edo autore baten antologia esanguratxoa izatea, baina ez dira izango oso luzeak, ez edizio kritikoak, beti izango dira bertsioa azalduko dena izango da euskarakoa. Beraz, nolabait esateko, irakurtzeko moduko liburuak egin dituen. Lagundu, zaila denez, dakigunez zaila dela poesia irakurtzea, baina nire lagundu eta irakurriak izango dien liburuak egiteaz, duko. Gero ez da erresa hori lortzea, badakigu denok, baina ez genuen nahi egin, unibertsitateetarako libururik edo